lehen behar bada transizioaren lehen urtean eta frankismoaren ondarrean behar bada hori gertatzen zen. Esan nahi dute, Euskalduntasunaren transmisioan bazegoela arrotasun bat, bazegoela duintasun bat, eta bazegoela anti-espainoltasun bat. Gainera, espainoltasuna ez zegoena oso ondo ikusia, frankismoaren ondarrean, espainoltasuna frankismoarekin lotua zegoen, historia luze baten ondoren, eta orduan ondoren inork ez zuen identifikatu nahi bere burua espainolismoarekin neurri batean, zeren eta espainoltasun hori frankismoak monopolizatua zeukan urteetan zehar. Orduan, koiuntura horretan, Euskalduntasunak, Euskaldun izatek eta bar, bazuen orgullu bat, bazuen arrotasun bat, edo bazuen elementu duingarri bat, eta hori eskolan eta ikastolen mugimenduan nabaritu zen, D-ereduaren arabera, eta D-ereduaren bidezko transmisio kultural horretan, transmisio heziketa sistema horretan, Euskalduntasunak bere ganatu zuen alako zea bat, alako esan dezagun identitate edo nortasun duingarri bat, eta Euskaldun izatea ondo ikusia zegoen eta bar. Baina hori, esan nahi dut, transmisioaren, D-ereduko Euskalduntasunaren transmisio nazional hori, esan dezagun neurri batean bazuela logika nazional bat, bazuela eduki nazional bat, bazuela ideologia nazional bat, eta gero hori denboraren poderioan espainoltasuna berriro, frankismoaren zea hori, frankismoaren fase hori edo frankismoarekiko zea horiek, aurre iritzi horiek edo dena delako horiek gainditu zituenean, gero hemen jendea hasi zen berriro ere bere espainoltasuna zehatzen, aldarrikatzen, eta hain zuzen ere elebitasuna eta hizkuntzaren inguruko diskursua aldatzen hasi zen, eta euskalduntasuna eman dezagun debaluatzen hasi zela. Espainoltasuna ebaluatu ala edo espainoltasunak bere balio nazionala eta soziala, eta esan dezagun errespetua edo zehatu ala, Euskalduntasunak bera egin zuela iruditzen zait. Eta orduan, Euskalduntasunari dagokionez deslegitimazio bat edo despolitizazio, desideologizazio bat gertatu da, eta gero denboraren poderioz, D-ereduko transmisio horrek ere zea desideologizatu egin da, eta Euskalduntasuna ez da modu problematiko batean transmititzen. Gaur egun, badirudi modu natural batean transmititu behar dela, ez direla politizatu behar identitate elementu horiek, hizkuntza, kultura, euskalduntasuna eta gainerakoak, eta orduan gaur eskolatik ateratzen diren belaunaldi gehienen esan dezagun mundu ikuskera edo referentzi mundua edo ideologia ez dela oso euskaltzalea eta ez da esango nuke abertzalea, ez baldin badan modu inertzi batean esan nahi dut gurasoak abertzalea baldin baditu, seme-alabak baliteke boto abertzaleak jarraitzea, baina esan dezagun ahalduntze hori frankismoaren ondarrean zegoen ahalduntze hori alegia euskaldun izateko gogo eta irrika hori orain ez da somatzen. Eta euskalduntasunan zentzu neutral batean, indiferente batean bizi dugu, eta espainoltasunak bereari eusten dio, hain zuzen ere, espainolak eta frantsesak, beren identitate eta beren hizkuntzan da beren nazioasunean gustora sentitzen direlako, eta ez daudelako hain zuzen ere inorekin ordezkatzeko asmoz, Irungo espainolak ez luke Hendaiako espainolaren lekuan jarri nahi, esan nahi dut, Irungo espainolak modu duinean bizitzeko, hain zuzen ere bere identitatea eta bere nortasuna eta bere hizkuntza eta bere erreferentzi mundua errespetatzea eskatzen du, eta Hendaiakoak gauza bera egiten du, beraz batek espainola izatea bere espainoltasuna erreindikatzen dut, eta ondo hori egiten du, kontua da, Irunen dagoela, eta Irun Espainia den edo ez den eztabaidatu behar dela, eta bestea Hendaian dagoela, eta Hendaia Euskal Herria den edo Frantzia den eztabaidatu behar dela, eta kontua da azken batean ahalduntze, hori feministek erabiltzen duten, ahalduntze prozesori individuala eta kolektiboa izan behar duela, eta feminismoan gertatzen ari den ahalduntze prozesori ez dugula ikusten euskalduntasunari eta euskal naziori dagokionez. Hemen hain zuzen ere alderantzizko prozesua ikusi dugu. Ahalduntze prozesu batean gaudela ematen du, eta euskaldun izatearen balioa edo abertzale izatearen balioa ere jaisten ari dela. Zentzu esan dezagun, zentzu duingarri batean, alegia soberano batean.